Ekainaren 8an eskola txikien jaia Bidania Goiatzen egingo da, duela 27 urte bezala. Festa honen lehen edizioak izan zuen filosofia berarekin, eskola izateak herri eta auzo txikietan duen garrantzia aldarrikatu nahi da festa honetan. Eskola txikiek herritarrak hezi eta errotzea dute helburu besteak beste. Ekainaren 8an haurrak protagonista hartuta, egitaro zabala antolatu da Bidania Goiatzen. Goizan, harrera ekitaldi xume eta logur batekin hasiko da. Ondoren, bi cross txiki antolatuko dira. Horren ostean, haur txikientzat tailerrak eta puzgarriak izango dira eta handiagoentzat berriz zenbait joko prestatuko dira. Eguerdian aurretik tiketak erosiak dituztenak bazkaria izango dute frontoian. Eta gainontzekoek, ogitartekoak erosteko aukera izango dute antolatzaileek festa gunean bertan jarriko duten tabernetan. Arratsaldean berriz, Euskal Herriko pailazorik ez ezagunenak izango dira lauretatik aurrera. Pirritx, Porrotx eta Marimototx pailazoak bizipoza emanaldi arrakastatsua eskainiko dute. Aurrek gozatu ederra hartzeko aukera izango dute eta gogoratu behar da, emanaldi hau ikusteko ez dela sarrerarik ordaindu behar. Pailazoak ikusi nahi ez dituzten aurrak ez dira aspertuko. Puzgarrietan ibiltzeko aukera izango dute eta hainbat tailerretan parte hartzeko ere bai. Horrez gain, Txinkorta eskolan bideo emanaldia izango dira. Musikak ere tarte garrantzitsua izango du egun guztian, eskandalue elektrotxaranga izango baita festa hau girotzen. Txinkorta eskola ezinbesteko izan da Bidania Goiatz bizirik mantentzeko. Bidanian, eskola betidanik egon den arren, Txinkorta eskola 2000 urtean egin zen. Eskola txikiek dituzten berezitasunekin. Eskola honetan, talde txikiak eratzen dira eta adin desberdinetako aurrek gela berean ikasten dute. Horri esker, elkarreragina eta lankidetza sustatzen dira giro atseginen eta elkarbizitza baloreak lantzeko aproposa da oso. 52 ikasle, 10 irakasle eta 36 familia ditu. Momentu honetan 5 gelaz osatua dago. Eskola txikia izateak, irakasle eta gurasoen arteko harremana eta lankidetza errazten du. Aldi berean, herriarekiko lotura bultzatzen du, guztiak bizirik mantenduz. Honen adibide da aurtengo festa antolatzeko denok egin dugun ahalegina urtean zehar hainbat ekintza aurrera eramanez. Eskola txikien festako aurtengo kantuak dioen bezala, eskolari eskerrak Bidania Goiatzek biraka jarraituko du aurrerantzean ere.